Kaixo, arratsaldeon, hementxe astelena, beste astebetez hemen zuekin jolasean, hitzekin jolasean aritzeko asmotan, eta gaurko hitza zein izango ote zen pentsatzen hasita, aurrena pentsatu dut. Arrasate izan daiteke, ze kasualidadez edo, arrasate erdia ekarri dugu gaur saio honetara. Baina tira, badazpadare arrasate baztertu dugu. Beste hitz bat ere izan zitekeen, beltza, beltzetik ere asko dutelako gure gaurko gonbidatuek, baina hori lehengo astean kiskali genuen, erre genuen, horregatik gaur suaz arituko gara, ezta? Suaren inguruan batzuetan dantzan ere aritzen gara, ez? Hori bada gure ohituretako bat, baina beste herrialdi batzuetako ohiturak ere egon badira, eta su horietan askotan gainera sorginak erre dituzte. Sorginak nolakoak izan daitezken? Ertzean, periferian daudenak, askotan sorgin izena irabazi izan dute, eta haiek balorean jartzea ere bada gure lehen gonbidatuen lanetako bat. Eta azken finean suan, etxean ezertarako balio ez diguten gauzak eta erre ditzazkegu, berriz ere berritzailea izan daitekelako sua, eta kontu zaharrak alde batera utzi, berriak gure ganatu, baina kontu zaharrek ez dute zertan beti txarrak izan, eta usadioak, tradizioak, hoiek ere gaur mintzagai izango ditugu. Zergatik? Aurrena asata taldea izango dugulako gurean, Esan dizuet, beltzetik ere baduela, beraien musikak badu, kutsu hori, eta guretzat ez ezagunak diren hainbat beltzen biografiak ere ekartzen dizkigutelako musika horren bidez, bat bada ongi pasatzea, eta bestea bada gure historiarekin batera, gure burua ere, hobeto ezagutzea ikusiko duzu horretarako guztirako aukera ematen digula asatak. Eneko Barberenak ere liburu bat idatzi du, suak bertan, badu, garrantzia handia, baina ez dizueta argituko, zer erreko ote den, ze hori gero, berarekin berbetan gaudela argituko dugu. Eta azkenik, Carmele Gomez etorriko zaigu sinestorioak, badakizue, sinestesia dutenek, bizitza nola ikusten ote duten, ze bizitza batzutan, pentsa dezakegu beltza dela, beste batzutan berriz arroxa kolorekoa, eta hain zuzen ere arroxa kolorea zariko da gaur Carmele. Gogoratu, non topatuko gaitu zuen Txiolandian, It's OK, Beko Marra EITB, horixe duzue gure helbidea, eta postontzira idatzi nahi izan ezkero berriz, It's OK, abildua eitb.eus. Eta suaren bueltan gaudela, gaurko atarikoa borobiltzeko, abestia zeinena izango, eta horixe, suarena. Badakizue, ez gara gai, dio berak, bai, bagara gai, eta gaur hori argi geratuko da. Argia, horma baten kontra da biltza, nahi eta zinaren erdian, mugitzen dira azken aldian, ez dute nahi gure bizia, buruzagiak ez badira. Ez dira gai! Ez dira gai! Ez dira gai! Ez dira gai! Ez dira gai eskuak geldi eukitzeko eta besterik ez badago. Llevo tiempo aburrido con esta pena. Bofetada no bocazas. Que se jodan, contra mí no hay guasa. En tu fiesta no hay vida. En tu fiesta yo hago mi propia fiesta. Yo no me freno, yo bailo como quiero. Lo que bebo ya tú sabes que lo pago. Y lo que pago yo me lo busco. Cuando lo busco lo bueno me lo gasto. Yo no miento, estoy buscando fajo. Ten cuidado con estos jetes que van de majo. Esan ditugu, gaur ustez beltzena den musika gure ganatu nola gure ganatzen dugun, asmakizunean ere horren adibide izango duzue, eta bestela, asata taldearen diska berria entzun besterik ez dago, bigarrena da, eta oasia du izena. Zer den oasia? Pistarik nahi baduzue, entzuntza zue, zeharka abesti honetan erantzunik topatuko duzue. Apio berriak, nahi duzuenan. Gizarratoik palankatik tira, eskinaren ametxe zeena. Ahaztu baloreak, ahaztu betekada, gargantuaren bazka gara. Asetu gaituzte,
urrengo dosirarte asetu gaituzte. Oasian gaudelakoa desertuaren anitota. Oasian gaudelakoa desertuaren anitota. Milioika giltzarratoik palankatik dira eskineren ametxez elna. Ahaztu baloreak, ahaztu betekala, gargantuaren bazkagara. Asetu gaituzte urrengo dosirarte. Asetu gaituzte. Oasian gaudelakoa desertuaren anitota. Oasian gaudelakoa desertuaren anitota. Lortu dute ustekabean agidenez. Gure arreta lortu dute ustekabean agidenez. Gure arreta lortu dute. Izurri zaharra, izurri zaharra, onpion berria. Izurri zaharra, onpion. Oasian gaudelakoa desertuaren anitota. Oasian gaudelakoa desertuaren anitota. Boledatea lapurtu digute abesteari uko egitearren. Boledatea lapurtu digute abesteari uko egitearren. Boledatea lapurtu digute abesteari uko egitearren. Boledatea lapurtu digute. Boledatea lapurtu digute abesteari uko egite. Oasian. Oasian gaudelakoan, desertuaren arean itota. Azken finean, oasia bera zer den? Asatakoek euren sare sozialetan galdetu eta hementxe dituzue, erantzunetako batzuk. Zer da niretzat oasia? Galdera honere buruari egin diodanean, jarraian jarri naiz leku bat bilatzen. Non nago ni lasai, non nago eroso, eta konturatu naiz, ez dala non, dala zelan. Beraz, oasia zoriontasunaren pare jartzen dut. Niretzat zoriontasuna ez da existitzen, zoriontasuna jarrera bat da. Beraz, oasia ez da existitzen, oasia jarrera bat da. Guretzako oasia da, palmerak eta lakuaz gain, da, oholtza, gure oholtza oasia da. Oholtzan dena gerta daiteke. Dena. Eta izan gaitezke edozer nahi dugun moduan. Eta oholtza da eremu libre bakarrenetarikoa. Azke garen eremua. Gure oasia. Hortxe erantzunetako batzuk, baina hoberena izango da autorei galdetzea. Arkaitz Biain, arratsaldeon, eta Jokin Zubiria, ongi etorri. Izan ere oasia, ari gara oasia eta basamortua. Zer da oasia? Guretzako oasia da gune, momentu edo kontestu hori, gure onena urten aldana, eroso sentiru algarena, zainduta sentiru algarena, bizi garen edo daukogun bizimudu honek badaukolako desertutik asko, eta ingurumena kaltetzen dugu moduan gizak kaltetzen garela ikusten dugu. Izan ere oasia batzuetan espejismo ere izan daiteke, ez? Basamortuan denbora luzez doanak ustez oasia ikusi eta gero oasiura existitu ez? Hori da oasiaren be aldea eta disko honetan be hortaz hitz egiten dugu, ez? Badazo oasi batzuk
erakusten duzkuenak benetan ez da nori eta guk sinisten ditugunak, ez? Espejismo horrek aipatzen dituzunak. Izan ere, zuek bazarete Dr. Jekyll eta Mr. Hyden antzera bi aurpegi dituzuen. Batzutan egia da, zuen musika oso musika jolaskorra dela, ez? Eta orain ikusiko dugu Pluralean dantzaren bideoklipa ikusita adibidez argi geratzen da, ganberro xamarrak ere bazaretela, ez, Jokin? Baina gero, zuen letrek badute atzean sakontasuna. Bai, iguale kontzientzia hartuta gauz, edo uste dugu, mikrofono bat parian jartze jakun aldiro, eta norbait entzuteko prest dauenean guk zesanik badauko gula, eta horrei ebaketan dotzau, azkenean guk eskatzen gaituen gaixak be plazaratzeko, eta igual, ez dakit, diskurso zurrunetatik kanpo, edo ez, betiko egiturak eta zurrun horretatik kanpo, baseatik ez dantzan bebait, ondo pasauaz, mezu berdinak helarazteko beste modu bat jorratzen dugu. 2 urtetako sormen prozesua izan da, ez dakit, 2 urte horietan basamortuan ibiliote zareten, eta gero halako batean oasia heldu ote den, edo pixkanaka palmondoak ere bidean ikusten joan zareten, ez? Bai, ondo deskribatu oso prozesua. Egisa bai tartian danoi eragin guzkun pandemia hori egon dela, gure kasuan, aprobetxau ginuen pandemiako itxialdisa bai, astero online basan be gure artean elkartzeko, eta horra ziginen ideia ezberdin batzuk horre josten gure artean, eta bestia gutxenak aitzen, baina bai, 2 urteko prozesu bat izena. Eta 2 urteiek probestu dituzu poldansean ikasteko, ze oraintxe ikusten ari gara Pluralean dantzan, ez? Eta hor, esan dut nik lehen jolaskor ari zaretela, ez? Humore puntu batekin. Eta ez zuzen ere, hor ere, nolaiteko borondate adierazpen bat bada, ez? Pluralean dantza dezagun, ze denek daukate dantzateko eskubidea, edo denak dantza dezakegu elkarrekin, ez? Bai, eta horrei gehitu aldo zago gainera, borroka kolektiboaren metafora badala elkarrekin dantza itxia, ez? Gizarte honek individualki funtzionatzera edo kondenatzen gaitu, gero eta gehiago, eta gure aldarrikapena dantzaren metafora hori erabilitza da, dagoen artean dantza itxia, ezta? Esan daiteke gainera neko sari izango dela, entzuleen harrera beroa, baina bestelako saririk ere irabazi dezakezue, UESIMan parte hartuko duelako, ezta? Eta hor ikusi beharko da, finalisten gana heldu delako bintzat. Baina bai garbi geratzen dena da, bideoklip honetan zuek garrantzia ematen diozuela, bai musikari, noski, musika egiten duzuelako, hitzei, esan bezala, ez, Jokin, musikare tresna delako, helarazten duzuen mezu hori, baina baita irudiari ere, estetikari ere, ez? Ba, eta eskertute gauz, horre elkarlan bat abiatu ginen Bilboko Dosis estudizuakin, eta guk buruan dituak ez gara irudi kontutan, edo, ez, eta eurakin elkarlan horretatik urten ziren ideia hainbat, guk buruan zelan gauzatu ezkekixenak, eta eurak lagundu duzko, argazkisak ataratzetik, bideoklipa sortu, eta estetika hori lantzetik, orduan, eurakin elikatu dugu gure lana, eta oso eskertute gauz. Hola, bideoetan alai zabiltzate, alai eta jolaskor, berriro dioz, baina gero serio ere bai, ez? Ze izenetik hasita, asata, bakarren batek izango du, asata, zer da, asata edo kasuntan, zein den asata gogoratu beharko nuke, ez da? Asata xakurri omenaldia egin nahi diozuelako izenarekin. Bai, asata, esan duzun bezala, estatu batuetako emakume aktivista bada, Pantera Beltza izendakoa edo, eta, berai beste askori bezala tokau jajon kartzelatik pasatzia, baina, Euskal Herrian daukagun bestea referenteetako bat bezala, ibilbide antzekoa dute, ez da? Bai, berdintzu ba. Ezaugarri ezberdinetako pertsonak dira, baina ibilbide berdintzu dauki, ez? Bera kartzelatik ezitzeko aukera eukizagoen, eta, esan bezala, omenaldi txiki bat itxegotzau emakume beltz aktivista honen, ez? Eta asata, bera bai omentzen duzu izenarekin, baina badeste emakume bat, haustakit gure ikusleek ezagutuko dute duten, baina orain entzungo dugu, eta hau zuek ere omendu nahi duzu zuen abestietako batekin. Gypsy toes, she broke a needle, says she can't sew on the dog. Just walk the dog. Jackie Shane, hain zuzen ere gainera, emakumea beltza eta transexuala. Beraz, honek bai, ertzetakoa izateko boleto guztiak zituen. Horregatik duzue zuek gogok eta horregatik ekarri duzue. Bai, eta zedian sortze momentu horretan ezagutu ginen, hor irurogeita margarren hamarkadan kokatzen dugu Jaki bera, eta ze testuingurutan bizi eta hasi eta ze sortu dagoen ikusitza, iruditzu jakun basala nahikoa motibo gurera ekartzeko eta gure kuadrian gehitzeko bera bai. Ies egingo dugu hortzadarren babesera kantatzen diozue. Berari, bai. Berari.
Bai, izan ere honek ere zuen bizimodu erreza izango. Berak ere basamortuan barrena egingo zituen, ez? Basamortu hipotetiko baten barrena egingo zituen, makina bat kilometro, eta ari behar badago hasia etzitzaion helduko. Ze hasia zer da, batek lantzen duen helmuga edo ezustean topatzen duen zerbait. Bueno, guk aldarrikatzen duguna da, pluralean dantzatu abestian bezala, kolektiboki sortu alditxugula oasi horrek, bakarkabe topa baldie, baina onura personala borroka kolektibotik edo lanketa kolektibotik dator, zaintza kolektibotik, eta oasiak daun artean sortu berritxugula uste du. Eta kolektiboki aritze horrekin aukeratu beharra daukagu ere lagunak zein izatea nahi dugun. Ze aurrez aurre zein izango dugun ere jakin dezakegu eta monstruoak izan ditzazkegu, ze haiei ere eskaintzen diozue abesti bat, ez? Monstrua izenekoa. Bai, monstrua abesti horretan, orokorren gure bizimoduan inguruan ari gara, ez? Lagunen batek esan guzku oso mitinerua garela eta kapitalismoa ipintzen dugula beti kontzeptu bezala, baina gure bizi ereduan inguruan hitz egiten dugu abesti horrek, eta zela elikatzen dugun, kalte itzen duzkun eredu hori, ez? Norbait izan nahian, ez? Garbi behar dugu edo norri izan nahi ote dugun, baina, karo, batzuetan gure helburua zein den garbi daukagu, baina bidean porrota gurutzatzen zaigu. Eta zuek ere nolabait ere, ez dut esango porrotaren gorazarre, baina neurri batean bai, ez? Porrotari batetik beldurrik ez zaiola behar, porrota egin badugu ere aitortu dezakegula, eta aitortza horretatik ere gauza eraginkorrik eta eraikitzailerik ere aterako dela, ez? Bai, eta pixkat horri apologia behi txendot hau, jakinaz gu talde osatzen dugun bost pertsona arrunt garela gustoko daukogun hobi batetatik, sorkuntza ariketa bat einez eta ekarpen bat inguran, ez? Orduan, gauza askotan ez du asmatuko, beste batzutan bai, baina konplejurik gabe bagatozak ez telebista publiko batera gutaz hitz egitera, orduan, bueno. Zerbaitegatik gonbidatu zaituztegu, Zaitzarete labeldunak izango, ez? Letran dioen bezala, labelik ez duzue izango, baina, bueno, label etiketaz aparte, beste etiketa batzuk badituzue guretzat erakarri direnak. Posten gara benetan, Eta etiketa horiek zeintzuk lirateken, hortxe jarriko dizuet azterketa. Zuek zuen burua, ze etiketarekin jarriko zenukete. Ze bakizu musika estiloaz eta ari bagara, seguraski hor etiketa bat etorriko zaigu burura, funky, soul, esan dudalako ez da, lehen musika beltzetik ere asko duela duenak. Eta egia da Euskal Herrian halako itura handirik ere ez dugula. Bueno, azkenen gurtietan gero talde gehiago da, ez? Aurreko baten be Arima Soul taldea egon zan bertan, Iruña herrian be badazolako proposamen interesgarria, Broken Brothers band eta abar. Baina, bueno, gure burua, bere garaiko bap taldeak esaten moduan, zuriak beltzez edo esaten dut hau, musika beltza itzen saiatzen dien 5 zuri gara, eta gorputzak astindu edo dantzarazteko musika itxiaz aparte, kontzientziak astintzeko saiakeran itzen dugun proposamen artistiko bat edo da guri. Bai, bazter utzi dituzuela distorsioak, ze angerretik zatozte, ez? Ja, 20 urte badira, oainik azte gara, baina historia bat ere bai, ibilbide bat, ez? Eta nonbait desberdindu ere desberdindu nahi izan duzuelako, ez? Ura bazen etapa bat, eta orain oso bestelako etapa bat. Bai, azkenien angertaldian laukide eginen, momentu baten etenaldi bat egin baina ondozen oso bezala 20 urte pasauzielako, bakoitzak bere bizitza eta bere ibilbidea eta historia zaukon, eta geldialdi horren ostean, bainati Iban eta Hirurok musikan jarraitzeko gogoakin geratu ginen, eta berdina replika hobiarrian, estilo berdintzu bat, horroko gorrana edo, hasi ginen arakatzen dantzagarrixagoak edo izan hausien doinuetan, elektronikakin jolasten bebai, eta gutxinaka proposamena hau ekarri du, eta bidean jokin eta joan be batu die, aberasteko proposamena. Fitxaje honak orduan, Messi eta zalakoak dituzue edo nolakoak dituzue? Zuek ona iritsi zaretenean, zuek zer aportatu dezakezuela pentsatu duzuekin? Hasiera baten ilusioa zan gehien bat, neure kasuen bintzat, bazien igual 10 bat urte teklau bat ikutu gabe. Unibertsitatea zoiaz, ahazten dozu ordura arte inozun gauza horrek, eta Arkaitz kuadriakoa izan da, horretorri zan proposamen batzu, behira, proiektu berri daukau, hain jarri, beste aire bat egun ditzu, beste proiektu batera goiaz, eta goratzen dut, ez lehoko audio batzuk bialuzten Arkaitzek, ikusten zara hemen, ingo zinuk ezoz, eta, lekina bai, eta gaur arte, pasau 3 bat, 4 bat urte edo. Eta horrela aitortuta, orain entzuten ez gaitu honekin, ez nuen pentsatu, haze martziana da pentsatu duten hauek, ala? Ez duzu, baina galtzeko ez errestokasunean, bez? Eta galtzeko baldin badare, nola porrotari beldurrik ez diogun, nola porrota gora ipatu behar dugun, gaitzer di, ez da? Bai, okerrenean ingo ucede bat gu guztua geratuko garen, eta hori beti dauna. Ez nire, jentiek gehiago guztua gu guztua geratuta. Baina musika munduan bai lehian ibili behar dela, lehiari ere eskintzen diozu beste abesti bat, eta hor nina basar. Bai.
urkoa zapaldu egin barren duzu. Claro, itzenagatik behintzat, ala tokatzen zait, eta ez dakit, urkoa zapaltzearena oso elegantea ez da, Arkait? Bai, horrek batzen du mundu lehiakor honetan, ez? Ukonduak zorroztu eta aurrera egin behar dela, ez? Hori da eskaintza jakun eredua edo golasarritza jakun eredua, eta parekua zapaltzea, parekua berdin urkoa, da modu bakarra X lekutara heltzeko, ez da? Bai, norbait izateko, ez da, baino zutazarro egoteko, eta zutazarro egoteko batzuetan bada, besteek esaten digutena, beste batzuetan da, norberak gure burua zer duguna, ikusten duzuek zuen buruarena oso landua duzuela, baina besteek esaten dutena ere inporta zaigun, noski. Baina norbanakoari, ez? Jartzeko bere bizitza noraino garatu dauen, edo bere asebetetzen maila, erantzukizuna be norbanakoan gain izten da, balitz bezala mundu guztiak aukera eta baldintza berdina euskala aurrera itxeko, eta desde logo horrekin ados ez gauz. Eta horti dator pixkat, ez? Saltzen duzkuela leia bat, gaina parekide ez dana, ez? Eta abia puntu desberdinetatik heltzen garena, emaitza oso diferentetara, eta atorri kante gure dut hau, baina ontxe lehia kantatzen duen, igual urko eta sakordauko gara, aurrera. Zapaltzen ez zuen bitartean, nahi duzuen. Gonbidatu eta kontzertura. Eskertzen dizuet, estimatzen dizuet. Argi dagoena da, hori bai, zuek esan bezala hitzari garrantzia handia ematen diozuela, eta horren adibide da, ez da, diskarekin batera dagoen liburuxkan adibidez, batetik hitzak berak agertzen direla, baina gero badela bigarren zati moduko bat, nun, gai horrekin, alegia abesti hortan landu duzuen gaiarekin lotura duen bestelako testu bat. Ez du zertan azalpena izan, hori ere uste dut ongi dagoela, ze askotan azpimarratzen digutenean begira mezu hau zen, behar bada ohartu etzara, ez? Orduan esaten dugu lehen, esan dugun irudia horrekin tuntuntzat hartzen daute, eta horregatik bazpare azpimarratzen daute. Zuek alakorik ez duzu egiten duzuela, nola bitere gai hori osatu, ez? Bestelako testuekin. Bai, egisa aurreko proiektutik angerretik daukogun ohitura bat dala, ez dugu asmatu bestelako sortzaileek behin izen daue, literaturan asko itzen da, eta musika munduan esan bezala badaz hori itzen da bien batzuk, eta bai iruditzen jaku aberesten da biela transmitiruteko daukogun mesua, ez? Eta ondo esan duzun bezala ez da literalki erantzuten dotzan testu bat, ez? Da kontestualizabitzen dagoena, eta gainera, zela bait be omentzeko hori idatzea bien pertsona bai, ez? Eta horretarako gainera laguntzaileak ere bilatu dituzue, ez? Norberak egiten ezin dituen horiek, laguntzaileekin zergatik ez dituen egingo, dantzatu bai pluralean, baina sortu ere pluralean sortu duzuelako, ze hainbat kolaborazio izan dituzue, ez? Diskadak. Bai, nabarmen 3. Bata Katia Martine gurekin kantau dau, diskoan gehien bat entzuten den emakume ahotz hori Katiana da, eta bera gainera abeslari profesionala da, ez gu bezala, eta berak itxotza ekarpen potolo bat itxotza, eta gero gainera Iraitz Agirre, beste musika proiektu hainbateko abeslari batek gurekin abesten dago abesti pare baten, eta Potxokok, bai, arrasteko beste abeslari batek, beste abesti baten be gurekin abesten dau, eta hola osatu dugu, CD dana eskartute gauz, kuadrilla majo bat osatu dugu, eta eraberian be, trompeta grabatzeko beste Jurgi, Peru, eta Marina. Eta Marina, bai, pargatu. 3rekin grabatu dugu, orduan oso etxeko geratu jaku. Zedanok gaurko zuen saioa arrastekoa da moduan, CD-a be oso arrastekoa da, portadan dagoen oianetik hasitza, ekoizpena inakikin, aiziek, bai, oso bertako geratu jaku, kilometro zero, CD. Orduan, lehen esan dugu oasia babesa badela, ez? Basamortuaren artean, ongi aukeratuta izena, zuek ere babes hori sentitu duzuelako. Bai, oasiak daukon zentzu ezberdinen artean be badau hori, ez? Musika egintza guretako oasi bat da, pandemia gara izan be, musika egin izateko aukera eukitzia be, oasi bat izan da, naiz eta virtualki izen, eta gero elkartu eta disko bat sortzia eta grabatzia, eta gainera hain ondo inguratuta, guretako be oasi bat. Aire fresko ekarri duzuela eta jendea kontentu. Beraz hori bada lehenengo urrats bat, ez? Lehenengo feedback horretan, iritziak eta jasoko zenituzten onak dira. Baina, karo, orain tokatzen da hau, zuzenean defendatzera. Eta orduan zuzenekoan ez dakit pole dance-ik izango dugun, Arkaitz, horrekin tematuta gaude guztio, bagizu, hemen batez ere telebistan irudiari eta garrantzia baten diogun horrekin, baina ja zuzenekoak zer nolako traza izango duten ere prestatu duzue. Pole dance ez da egongo, bideoklipan grabaketan, Doblerik izan zenuen edo ez natural? Maria Blanco izen zen pole dancer profesionala. Guzaiatu zinelakoa nola mozorrotuta, gero txanoa jarri eta bat eta beste. Guzaiatu ginen nola, alegin duzinen. Bai, formaren bat ditzen, baina konturatu ginen... Bezala zekien ari ustea. Eta muturreko kirol badala, ez tala dantza bakarrik, hori kirola. Hori edekia da, bai. Meritua badaukala, meritua badaukala. Hor bai izan zenuten, parra egin behar dugu elementu hauekin, ez? Eta orduan, ole.
zuzenekoak pentsatzen dugu tonu alaietik ere izango dutela. Bai, bueno, lehen justo ona bidean etorri gara pentsetan zuzenekuan argixekin edo beste elementure batekin zelan jokatu geiken. Egisa da, martxotik aurrera hasiko gaela kontzertua jotzen, Jon taldekideak bigarren umi eukibida gotxaian, orduen, bueno, danok egokitzeko tartetxo bat hartuko, eta gero ja hasiko gara. Duan, ikusten ari naizena da, predikatzen duzuena eta egiten duzuena bat datoz. Alegia, hemen ari zarete zaintza eta hola, eta hori zuen bizitzetan eta ere igertzen duzuen. Ze, karo, musikatik bizi etzaretenok, ez duzu dago uste ondaz bizitzaretenik, biak ere uztartu behar dira, eta horre jakin behar dela, zaintza eta holako ere tarte egiten, ez? Eraberien nahiko kontziente gare, ez? Gu bost gizontxuri gara, eta neurri baten hemen baldin bagauz, adibidez gure bikoteak gure aurrak zaintzen dauzelako bada, ez? Eta hemen ona etorteko aukera ez da guk gurogula bakarri baizik, eta inguruan daukogun jente horrek baldintzak sortu ditulako guk hau inalizeteko, eta kontzertua dauko guenean junalizeteko, eta grabazio momentutan hartu behar izan ginen tarte guzti horrek, eta orduan, zaintzan zera hori ikusten dugu egunekoan behar egiten duzkula, zorionez. Esan dugu, oasiak badituela zentzu guzti horiek, zaintzarena, babesarena, eta bestea da, behin nekatuta oasira heldu, atxeden hartu eta alako diska entzuteko aukera emateagatik ere eskertu beharrean izango garela. Estimatuta dagoela, zuzenekoen zai geratzen gara, ordurako haren berririk ere badugun, eta eutxi horri bikote. Eskerrik asko. Eskuminak gainerakoei, jotzen ikusi ditugulako, baina maiaren bueltan danak ez ziren kabitzen, eta noski eskerrak aiei ere jodutelako. Estimatuta. Zue, eskerrik asko. Hirurogei urtetan Pirinioetako mendiak migrazio historia baten lekuko izan ziren. Menditako pasabide hau emakume gazteaien bizitzako etapa baten amaiera izan zen. Berreskuratzeko dugunagatik topa egiteko ez bada botilar horik eta ez badu uzten kantu bat Espainetan. Lehengoan Albertok eta Elurrek gogorarazi ziguten bezala gaur hasten dela hilbeltza, eta entzuzen ere horretik biziki eskertu behar diogu gure gonbidatuari etorri izana, hemendik atera eta arrapala batean joan beharko duelako bertara, Eneko Barberera, arratsaldeon. Arratsaldeon urko. Izan ere bertako beka eskuratuta, idatzi zenuen zu gaur esku artean dugun suak erreko ez balu, eta gaur bertan aurkeztu beharko duzu. Hori da, gaur da estreinuko aurkezpena, eta gaur jasoko dut bastango irakurleen iritzia ere. Iritzi hona izango da, seguru. Ze hemen, liburu honen momentu gorenetako batean, protagonistetako batek dio, hau pelikula bat balitz, eta guri burura etorri zaigu, eta hau pelikula bat balitz, guri bi erreferente etorri zaizkigu, zer iruditzen zaizun, hauetxek, batetik izan ziteken Oke Arde, pelikula, ez da, Galizian eta girotuta dagoena, eta suteak eta protagonista dituena, azken finean hor, suaren inguruan ere badelako, ez da, holako ritual bat, eta hainbat kontu badirelako, eta beste berriz, Asbestas. Pelikula ederra, guri asko gustatu zaigu, hemen behinta berriz esan dudan bezala, baina horreren nolabaiteko erretratua osatzen duelako, ez, landa giroko herri bateko bizimoduan nolakoa den, bertako lanbide zaharrak nolakoak diren, ohiturak eta hoien gainean ere baduelako. Baina protagonista horrek berak Eneko gero momentu batean dio, baina hau ez da Hollywood. Hau da munduak eta gizakiak ahaztutako ipurtzuloa. Horrelaxe esaten du aezkoaren gainean, ezta? Izan ere, ez dakit banik, horrekin bat otezatu zen, baina baiara bera bai bihurtzen dela hemen ere nolabaite protagonista, ezta? Aitak entzungo balit, ziurrezko hilitzak horrekin ados egongo, bai une batean ala bizi du protagonistak beretzako mundu ez ezaguna delako, ez? Bera da azkenean peritu bat arrazetetik lan arrazoengatik jun berdena aezkoara eta ez du ezagutzen baiar hori, baituna bere ezaugarri propioak, azkenean da muga baiara bat ere, ingurune menditsu bat,
eta hiriburutik neko aparte geratzen dena. Baina zortea du, ze pertsonaietako batek esaten duen bezala, herrietan askotan kanpotarrak hobeto hartzen dira herritarrak baino. Eta orduan Ainhoa ere, bueno, hasiera batean ondo hartzen dutela esatera ni joan, naiz eta errezelo batzuk ere egon badauden tartean. Bai, azken finean, bai izan da nire kezka bat, zela girotu aeskoa bezalako ertxiki bat, zenik bai bilatzen nuen landa eremu bat, nenuelako mendiko zuen konflikto hori irudikatu, eta Arrasatek naizta bat duen baserri giro bat ia anekdotikoa da, gure herri industriala da, batez ere, eta aeskoa ezagutzen dut, ba, aitaren familia. Abantaia duzu, hoi da. Hori da. Gandik ezaguna duzulako, eta familian ere lanbide ezagunak badituzulako hartzaienak. Hori da. Baina ez nekien zein zen neurria, ez? Hau da, uste dut badagola liburu kanoniko bat aeskoa ezagutzeko, dela Xamarren etxera bidean. Uste hori dela libururik ederrena baiara ezagutu nahi duenarentzat. Baina ez nekien nolabait topikotik, ez? Gainera novela beltzak topiko hori bilatzen da askotan, ez? Komunidade itxiak, ilunak, apur bat ez dutena kanpokoa ondo hartzen, eta zein den errealitatea, ez? Dela eskualde bizi bat, baituna bere erronkak, baituna bere abantaiak eta desabantaiak, baina Iruñak, Aretxabaletak edo Bilbok izan aldu bezala. Igertzen da literatura asko dakizula, ze zure blogat ere baduzu, eta zaletasun hori lehendik ere ezaguna da. Ainhoa, protagonista, peritu lanetan, seguru etxe bateko peritua badoa, ez? Sute bat izan delako, eta sute horren ondorioz 3 hildako behintzat badaudelako, hasiera batean, eta ura ikertzera doa. Esan dugu, auzokoa duzu, ura ere Arrasatekoa, ez da, zure alterregoa ote dan edo, hori ere pentsatzeko ematen digu. Baina, klaro, kontua da, eta galdera, serio, baina, hainbeste orrialde behar izan aldira historio bat kontatzeko, ze momentu batean, Ainhoak berak esaten du, badela, berak gorrotatzen duen esapide bat, etxerako modukoa, eta esaten du, bitz horietan laburbildu daitekela herri honen azkeneko 70 urtetako historia. Eta historia zertzela batzuk ere biltzen dituzuzuk hemen liburuan. Bai, historia zaharrekoak, garai bateko atorbeltzenak, eta baita egungoak edo gertuagokoak zaizkigun, Altsasuko istilua eta halako aipamenak ere egon badaudelako tartean. Bai, nahi nion nolabait alik eta sinesgarritasun kutsu handiena eman, eta horretarako Ainhoaren erreferentzia asko badira. Nire alterrego den esateagian asko da, nahiz eta gauza batzutan nire bure islatut ikusten duen, eta agian beste batzutan ez nago ados berarekin, ez. Ainhoaren kasuan, nik uste dut luzatzen zaiola ikerketa besteak beste beretzako medioa arrotza delako. Eta Edorta Jimenezek bere garaian pista eman zidan bezala, detektiba pertsona bat dakina mugitzen bere ingurunean, eta Ainhoak ez daki mugitzen. Orduan behar du ingurukon laguntza, eta horregatik nik uste nolabait historian katramilatzen dela, ez? Era berean esan barra dut, hasierako zirriborroan baino, askoz datu gutxiago, askoz erreferentzia gutxiago daudela, editoreak ongi aholkatu ziren bezala, neko hau historio bada. Ez da nolabait aeskoari buruzko divulgazio obra bat, ez? Orduan, asko hortxe geratu dira. Baina aipamen batzuk egon badaude, ezta? Esate baterako Intxaurrondoko poliziek eta bainu ontzietarako duten zaletasuna horbaizetako familiaren batek ere gustora jasoko duela horren aitorpena, ez? Eta halako datu batzuk ere egon badaude. Azken finean, niretzako ezinezkoa da horbaizetako hola hitz egitea Zabaltza kasua gogoan eduki gabe, ez? Badire eremu berean kokatutako beste obra batzuk hori obiatzen dutenak, baina niretzako ez da posible izan, ez? Agian ezagutzen dudalako kasua hurbil Xamar eta ezin izan diot bizkarra eman, ez? Zentzu hortan, Ainhoak badu umore beltz batzutan sarkastiko hori, eta, bada baita ere bere ofizioa bizi duelako modu korapilatsu baten. Jose Alforjas, Ainhoaren laguntzaile lanetan da bilen, ez da, gidari lanetan hasten da, baina azkenean desente laguntzen du. Ainhoa, Baiaran Barrena, berak duen ezagutza falta hori, Josek betetzen du nolabait ere, ez da, eta bada horren adibidere bai, egungo egoera eta historiaren isla, bera Lehman Brothersekin eta ez, 2008 urtean, Ameriketan zela, ze hartara hartzai joana, diru mordoxka bat egin, baina gero behin krisiura etorri,
handik danak galdu eta berriz ere Euskal Herrira bueltan, ez? Bai, Jose da azkenean, bai komentatu izan den gauza bat, ez? Eta amerikanuak dokumentalean oso modu argian azaltzen da hori, ez? Askotan, nabarmentzen diren indianen historiak dira arrakastarenak, dira Palmondoa, Jauregi ondoan duten indian horien historiak, baina realitatea askoz gogorragoa zen, aitaren familian estatu batutara ez, baina egon ziren kasuak Argentina da eta juntakoak, eta noski denak ez ziren aberaztu, denek ez zuten ondo pasa, eta Jose bada, agian, adibide berantiar bat, ez? Esan dezagun, 20. mende bukaerako kasu posible bat izan zitekeena. Beste kasu batzuk ere baude, Tomas Sartzaia da, zure liburuan mintzat, Baiarako hartzairik zaharrena, eta berak asko daki. Eta asarretu ere asarretzen da ikusten duelako, gaur egun hartzai gazteek, ardi mutur gorriak baino, mutur beltzak egartzen dituztelako, produkzioa bai, gehiago ematen dutelako, baino esnea aulagoa, eta horre bada aulako kritikatxo bat. Bai, badu hor, justo alderantziz esango nuke dela, mutur beltzen defentsa, lasai. Baten, begira, hartzentzari buruz, badu liburu bat argitaratua Etxale Ouret, hartzainak, bera iratiko hartzaina da, eta berak aezkoari deitzen dio etxolen hilerria. Imaginatu, ez? Hainbat etxola ustuta, ez dago relebo generazionalik, agian Ipar Euskal Herrian askoz modu nabarmenagoan eman dena, eta nolabait reflejatu nahi nuen hori, ez? Ipurterretasun horren atzean badago nolabait bizimodu baten bukaera ikusten duen gizonaren erretxintasuna, ez? Eta nolabait molde tradizionalei eutsi nahi diena, eta orduan neko pipertuta dago. Baina bai, betetzen du rol hori novelan, ez? Bai, memoria gorpuzten du. Bai, esan moldeak eta ere ikusten da hor jakituri bat badela, ze momentu batean Ainoari esaten dio, ez? Latxak edo manesak denak dira ardi, eta hori esaten dio hain zuzen ere berak argitzen duenean, Ainoak argitzen duenean, ez dela detektibe bat, ez dela polizi bat, ze denek ala uste dute hasiera batean, baina ez duk hor ere, lanbide hori aukeratu barran, perituaren aukeratu zenuen. Hori zer izan da, novela poliziakotik eta pixkati ez egiteko? Askoz arrazoi simpleagoa da, dela ez nintzela gai irudikatzeko detektibe sinesgarri bat. Azten nintzen pentsatzen detektibea gaur egun Euskal Herrian, eta badaudena adibidetatik apur bat ezberdinduko zen norbait aukeratu nahi nuen, eta ez zitzaidan okurritzen, ez zaten, gaur egun detektibe bat. Orduan okurritu zitzaidan, perituek ere ikertzen dutela. Azken finean egite dutela lan hori. Eta egin nuen lehenengo hauzen izan zen benetako peritu bat elkarrizketatu. Eta arek eman zizkian pista batzuk, euren ofizioa zelako den, eta niri balio izan dit niretzako sinesgarria izan den pertsonaia bat eraikitzeko. Baditu bertute asko, liburuak, horietako bat da deskribapenerako duzun abilezia. Ze hau irakurrita, berehala irudika dezakegu, aezkoan barrenago aztela, ez? Maldan gora, mendiak, ibaiak, izenak eta ere aipatzen dituzu, zehatzak, lokalizatzeko, baina gero habilidade hori ez, bertako irudia hain erreala egiteko. Eskertzen dizut, egia zen niretzako ariketa zen askotan begiak iztea, ezagutzen dudan leku bat izan da, alegindu naiz, ez? Baina era berean, niretzako erronka zen, horrenbeste natura dagoen leku batean, zela ezberdin du leku bat bestearen gandik, ez? Azken finean, hiri batean, erreferentziak ez demagun gaurre gaude Bilbon eta, Ibai Hartza, edo Goiko Auzuneak, edo San Francisco, edo badute bakoitza berezgarria, baina dena denean pagadi arraldoi bat, dena denean mendi muino bat, zela lortu irakurleak ez galtzea. Eta diseinatzailearen iradokizunez mapa dago, iradokizun ona da, banuelako kezka hori, ea zela mantendu irakurlea historian sartuta, eta zuri entzunda posten naiz, zumentzatori gozatu badu. Bai, deskribapenetan gainera esango nuke, kostumbrismo puntu bat ere izan baduela, eta adibidez, taberna batera sartu eta lurrean dana zerrautxa dagoela esandakoan, esaldi horrekin berarekin nik uste dut lortzen duela giro bat islatzea, ez? Zer nolako taberna batetaz ari garen, zer nolako ostatu batetaz. Bai, egia zen hori espero dute kopilefti izango dela, nire lagun baten esan moldea da. Berak beti tabernak deskribatzen ditu horrela esaldi batekin, badu beti denerako, eta esaten duen zerrautxerako taberna beretan zehatza da, deskribapena, denok irudikatzen dugu barra zelako izango den, ze pintxo egongo diren, inkluso ez diogu
ez da horlako sofistikaziorik antzematen, baina era berean batzuentzako eroso goteko leku bat ere izan daiteke, zergatik ez. Eta herrietan badirela, ohitura xelebreak guri bat deigarri egin zaigu luzapidearen jolasa. Bai, hori... Haurtxoa etxetik bidali nahi duzunean, Baiona. Hori xamarre kontatzen du, bere etxera bidean obran, eta niri marabila iruditu zitzaidan, ez? Oso truko ona da, baina ere berean baduena tragediatik, ez? Eta xamarre kontatzen duenagatik, trukoak funtzionatzen zuen, etzelako hizkuntza transmisiorik egon. Hau da, gurasoak zekiten euskaraz, mea seme alabek ez. Bestela berehala ulertuko luketen luzapidea zer den. Orduan, ohitura politorren atzean, badago aeskoako realitate bat eman den Euskal Herriko beste leku batzutan ere, ez? Dela frankismoan eta gure etxean bertan egon zen transmisioeten hori, ez? Elementuak baditu, noski, eleberri beltzarenak ohikoak direnak eta bat ari gara, ez? Deskribapenak, kostumbrismoa, giroa, bada ere polizien arteko, olako izkutuko kontuak edo. Baina, lenguan, hilbeltzako kidek esaten ziguten bezala, baztanen gaua beltza da, ez? Eta orduan hemen gaua ere beltza da. Eta gaueko lana, mugatik gertu egon izan direnetan, historian zer badakigu, batzutan izan dela kontrabandoa, eta kontrabandori batzutan materiala izan da, baina este batzuetan pertsonen trafikoa ere egon da, ez? Portugaldarrek larraia deitzen zuten hori, ez? Muga hori, Espainia eta Frantzia artean batzuk ezarritako muga hori, eta holakoen aipamenak ere noski egon badaude. Gezurra ematen du, baina nik histori hori ez nuen ezagutzen Katakarrakek liburu bat atera zuen arte, gaiare buruz, eta hasi nintzen herrian galdezka, eta han eta hemen zeharka entzundakoetatik egin nuen nola behin nire pelikula, ez? Gaur egun romantizatuta dagoen zerbait da, kontrabandoa, baina bere garaian alde batetik izan zen ofizio oso gogorra, askorentzako gerra ostean bizirauteko modua, baina beste batzuetan agian romantizismo hori ere zalantzan jartzeko bezalako zerbait, ez? Ze gaur egun Turkian edo beste leku batzuetan irudikatzen ditugun egoerak egin ez dira egon nahi urrun, ez denboran, ez da geografian ere. Bazpare hortik ja ez du aurreratuko, ze spoilerretik gertu egon gintezke, eta alakorik argitza ez da komeni, ze esan dugun bezala, badaude bi hartzai, bi anai, nolabait ere preso daudenak, ustez behintzat zute hori eragin dutelako, eta hainoak argitu beharrekoetako bat izango da zuzen ere, haien ahotezen errua, edo horratzean zerrote den, eta horrutziko duguna da, ze eleberri beltz bati egin dizaiok egun propagandarik txarrena badabukaera argitzea. Bai, bestela... Bai, ez da? Eta genero hortaz ari garela, esan dugu osagaiak eta badituela, beka ere alaxe hilbeltzarena jasoa duela, baina ez dakit eta zu bat otezatu zen, azken aldian loralditxo bat edo izaten ari garen, ez da? Denbora batean iruditzen zaigulako, eta lehengoan aipatu genituen, Albertorekin eta Elurrekin ere, garai bateko lanak izan bazirela, baina gero hor, eten alditxo baten ostean berriz ere, ez? Susperra alditxo bat ezote dugun. Bai, nik uste badela genero bat irakurle oso fidelak dituena, nolabait oso gustoko duena obra mota hori, eta ero badaude hainbat argitaletxe horren aldeko apustu egin dutenak, ez? Euskal Herrian bertan eta euskaraz txalapartak berak, ateratzen duena beka hilbeltzakoa, baina baita ereinek, igelak, badute horrelako apustu bat, Zuzak ere atera zuen Jon Alonsoren saiakera, beltzaren koloreak, eta esango nuke belaunaldi transmisio bat egon dela ere, eta nazio artean egon den loraldi txiki horrez gain, egon dira betiko egile batzuk, ja veterano batzuk, pentsa Aingeru Epaltza bat, Jon Alonso bat, bere garen Itxaro Borda bat, baina gero gaur egun egile berriak ere hasi dira generoan, eta esango nuke badela pozgarria. Transmisioa ez ari garela, zuk zer horrek amaren gandik jasoa. Bai, uste dut, edabetan, Agatha Christieren ia gehiena irakurri nuela, eta arintzela liburu idazten ikusi nuen Poiroten seria, benetan marabila badela, oso polita, eta berriro etorri zitzaidan arrori ez, ze ondo pasan nuen misterioa, argitu nahian, nez eta gero Agatha Christie baino novela ilunagoak ere ezagutu ditudan, ez? Jon Alonsok aipatzen duen beltzaren kolore gama zabal horretan, nik umetatik hartu nuen arrori, eta hori eskortu dut liburuan amari bai. Zuak erreko ez balu, Sagasti etxean, literaturaz zuk zer horrek duzun blogean izango alda? Horren gaineko aipamenik edo besteenak baietan horberarena... Nik uste dut hor komeni dela pudore apur bat edukitzea,
bestenak gustora iruzkintzen ditut, egia esan kalitate handiko obrak irakurri aldira gaur egun euskaraz, eta ni saiatzen naiz, horri buruz nire iritzia ematen modu xume baten, ez naiz kritikari profesionala, nire kasuntan da iruzkin amateurrak esan dezagun direla, baina bai, gustuko dut irakurtzea, egon naiz urte batzuk gehiago irakurri bai, eta orain berriro hasi naiz karreria apur bat hartzen. Igertzen da, Samerrun, zuk esan duzu etzarela kritikari profesionala, irakurle profesionala bai, ze atzematen da, liburu hau asko irakurri duen batik idatzia dela. Bueno, eskertzen dizut, egia zen, montuet egon zen, pentsatu nuela, irakurri nuela gehiagi eren. Azkan liburu gehiagi apal gainean. Gaindosi moduko bat. Bai, baina lortu nuen, montu baten pistak handik eta hemendik hartuta, zer zen egin nahi nuena, ez? Azkenean, bekak horretarako aukera ematen duen, bat eizu patxada bat, 2 urtetako ibilbide bat, eskubidea aitortu nire burari hanka sartzeko, bidean galtzeko, esperimentuak egiteko, eta zentzu hortan bukaeran, neko pozik geratu naz, bai. Misterio argitu nahi duenak liburua irakurri beharko du, ze Ainhoa ere argi bila joan da aezkoara, eta bertako pertsonai batek ondo esaten dion bezala, basoan dena da itzal. Basoan itzala eragingo duen elementu gauza asko dagoelako, eta itzal artean ibili beharko du argi bila, eta argia nahi duenak, horixe, liburua irakurri dezala. Oso nurko eskerrik asko. Zuei, eskertuta, eta kontu orain bidean, zerragarrean eta, behar bada gainera, polizi kontrolak ere izango dituzu, eta Ainhoa ere bakizu polizia kontrolekin nola moldatzen den, beraz? Espero dut, esperientzia hobea izatean irea, egoten bada. Seguru baietzeneko, estimatuta. Oso eskerrik asko. Yeah, ¿sabes qué me pasa, bro? Llevo tiempo aburrido con esta pena. Bofetada los bocazas. Que se jodan, contra mí no hay guasa. En tu fiesta no hay vida. En tu fiesta yo hago mi propia fiesta. Yo no me freno, yo bailo como quiero. Lo que bebo ya tú sabes que lo pago. Y lo que pago, yo me lo busco. Cuando lo busco, lo bueno me lo gasto. Yo no miento, estoy buscando fajo. Ten cuidado con ustedes jetes que van de majo. Fin de semana voy, clima como un caramelo. Apaga el fuego, ya tú sabes que soy el bombero. Cuando rapeo, se te cae el pelo. No te confundas que se te ve el plumero. Mi chica preguntando dónde estoy, ma. No lo sé, ma, estoy perdido. Estoy borracho y un poco confundido. No te preocupes, yo sé cuál es el camino. Estoy viendo sin miedo, siempre le meto full. Hortxe erantzuna, esan dizuet gaur musika beltzetik ere asko izango zuela, baina beltza, bestela ilunegi geratuko zitzaigula, eta kolorea jartzeko zein ekarriko, eta Karmele Gomez. Arratsaldeon, Karmele. Arratsaldeon. Beti da plazerra zurekin egotea. Baina, karo, kolorea jartzera etorri zarela esatea, ez dakit oso egokia ote den jakinda, zure koloreek eta gureek ez dutela beti bat egiten. Bai, baina koloreak dira, ez? Eta... Gainera, happy end bat jarri behar badiogu, bukaera La Roxa jarri behar diogu, ze gaur La Roxa kolorea hitz egitera etorri zara, ze aurreko batean, urteko azkenekoan zuk esan zen igun. 2023 urte arroxa da? Bai, arroxa da. Alazi alda, arroxa? Alaxe da, baina arroxa nire arroxan, ez zuen arroxan. Ba, nik trampatxoa izango zuela, ze zuela arroxa diferentea da. Bai, batez ere ez da ulertu behar kolore plano bat bezala. Erraten alda, nik ikasi dut zuekin kolorei buruz zuek bezala hitz egiten, baina zuk eta hemen daudenek eskaintzen dira zuenez beste modu batean aritzeko ze pentsatzen ari La Roxak aizki asko dituenez, ja, ze aizkia ez da La Roxa kolorekoa. Hori da, zu ja, badakazu olako abantaila, ez da, bai. Egia da, arroxa da, barkatu, txuria da, eta gainera txuria urdina da, badakizu errazten garen lanazten. Gaurko saiolako prestatu dut La Roxarekin jolasteko La Rosa niretzat arroxa pensatzen dugunean, nik gehitzen dizkiot beti txuria eta beltza, ora gertzen baitzen bideoan, zeren niretzat esan bezala, ez da kolore planoa. Eta nik nahi dudana da, aparte ikusten dudan kolore hori, hitzekin ere aritu baikinen horreko saioetan, jolas bat egitea, zuek hitzarroxak dituzten batzurekin, gero nik
arroxatzat dituzten beste hitz batzurekin. Claro. Mantxo jango gara, badakidela pixke... Bai, ze badakigu, zuk normalean hemen ikusten ditugun marrazki hoien, espermatozoide gixako marrazki hoiek zuretzat dira silabak. Eta zuretzat da 2023 urtea. Bai, hori da, uztartzen dira, bideoa hasten delaik hori da urtea, eta hemengo, espermatozoide hauek, gaizua diren, lehengusinek eta nera nahiak margotutako hitzak. Bai, zezuk eskatu diezu haiei hitz batzuk esateko. Hori da. Eta hitz horiek, berez badira, larroxa kolorekoak diren gauzenak. Baina nere kolore arroxakoak. Zure kolore larroxakoak. Ze bokalak, eta aurreko batean esan zenidan bokal bakoitza ze kolorekoa den, larroxa koloreko bokalik ez dago. Ez dago. Orduan, erabili dut arroxa eta gorria, hau da, O, A eta O dituzten hitzak. Tartean, adibide bai hartzearen, adibidez, artoa. Artoa, nik erraten maizu turko esan, hitz arroxa bat. Artoa ez nuke esango, ez? Artoa ez nuke esango, ez? Edo esan zerbait arroxa. Bai, azukreko algodoi gixako hauek, ez? Ferietan eta egoten direnakola makiltxo batekin eta dena larroxa kolorekoak direnak esaterako. Claro, baina hori zuretzat arroxa izan daiteke, baina esan duzu kotoia, ez? Bai. Eta ja, kotoia badu gorri gehiegi eta ja ez da arroxa. Claro, txiklea, esango banizuke. Marrubia. Bai, txiklea adibidez horia da. Nik ez nuke arroxatzat emango. Zuekin hitz egin behar dudanean bai. Claro. Baina beste izen batzuk guretzat arroxa ez direnak, zuretzat kolore nahasketa horren ondorioz, bokal nahasketa horren ondorioz, bai izango lirateke arroxak. Hori da. Eta gainera, badakizuenez, nik nire baitan pensatzen dutenean baditut patroi batzuk, baina entzunezkoan, hau da, zuzenekoan edo hartu emanean gabiltzanean, bakoitzak gure ahotsarekin, gure volumenarekin, gai gara kolore horiek mugitzeko eta eraldatzeko. Horregatik... Zuk silabatan banatzen duzu hitza, ez? Eta silaba horiek hor ikusten genituen letra dantza hortan, ze espermatozoidearena, nik esan dudan espermatozoide horrena, bada ilustrazioa, ez? Horrena, baina zuk era berean, hori silabatan eta banatutan nola dagoen aztertzen duzu, eta hor ikusi dut marrazkitxoan, baina gertuko den marrazkitxoan, ez daudela denak maila berean. Batzuk badaude goraxeago, besteak beheraxeago, ez? Besteak erdibidean, hori zeren arabera izaten da, Karmele? Bueno, ez ditut ekarri nire lengusinen audioak, egia da gu berri garaian ere baten batola bestondoak inzagola, eta nik erren, esan zuen, esan hitz hauek. Eta, karo, bakoitzak egin du audioa eta ez du modu berean esan. Adibidez, esaterakoan, alboan, batzuk egin dute hitza goratu bezala. Eta horregatik, sekuentzia agertzen denean, ikusiko da nola batzuk mendiak diren, batzuk beran agertzen diren. Hor ikusten ari gara, ez da, ahoan, alboan, edo ardoa berriz goraka, ez? Bai, baina hau da pertsona batena. Pertsona berdinarena. Bai. Eta ikusten dugu ardoa eta artoa biak berdintxu esaten dituen. Bai, baina urrengo pertsonak, badoaz nahiko horrera zer esan dute zerrenda baten moduan. Hau da, ez diote sobera enpeñori jarri. Horrengorako erran... Zure familikoak baino finagoak garen ez gu talde honetan. Gauza bat egingo dugu. Ze guk gure lankidei hori xebera eskatu diogu. Izateko, berez, larroxak diren izen batzuk, eazuk nola ikusten dituzun. Orduan, aurren entzungo dugu Xabirena. Xabirena. Txerria. Txerritxoa. Eta hemen bukaran egin dizu trampa. Txerria. Zeberak esan du, txerria esan baino, txerritxoa, biak gauza berdina izanagatik, ja, bokal gehiago nola jarri diodan, ja, faena. Ez, geraki aldatu du. Hor, Xabik, ez? Bai. Xabiren txerria, sobretodo, nabarmenduko nuke, lehenbiziko joan delako berak eta ezkerrera. Bai, espermatozoidea balitz Xabiren hitzori, genezen ezkerretara bera. Txerria. Eta gero mugitzen du errearekin nahiko modu... Txerritxoarekin ja joan da bera. Txerritxoarekin faena egin dizunez, Aitorren hartu du. Baina, hauek animatuago diren nire familiako denak baino, Xabi, bai, Aitor animatuagoa den. Pantera arrosa. Begira, hemen arraso dituzena. Bandera arrosa. Bai, baina beste trampat egin dizu Ibanek, ze hau ez da Aitorrena Ibarena da, baina berak esan dizu, pantera arroxa, pentsatu durako egia da, pantera arroxa kolorekoa dela, baina pantera bera ez. Claro.
Claro, eta hor nabarmentzen dut. Azken finean, hemengo solalsaldunetan nik nahi dutena pixka eta agerian utzi hitz bakoitzaren atzean dagoen aniztasuna. Gainera erraten duzu aldi bakoitzera aldatzen alduzu. Eta esan bezala, pantera, nik hemen nabarmenduko nuke, txuria, pantera, ora gero egin duelako marra bat. Ordan, eta gainera hemen gela batean gaude, eta entzute dut hau joan ere ezkerretik, beraz nik kokatuko nuke hor. Ja, pixka ja arraroago egiteko. Dibidez, pantera ez dago zure ondoan. Beira, hiruetan formalena Aitor daukagu, eta orain bai Aitorrena entzungo du, ze uste dut Aitorrek tramparik ez dizula. A ber, Aitor. Flamenkoa. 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 Bai, hemen berak egiten duen politena, azkenean hitzetik nabarmenduko nukena da, enerekin goratzen du, eta gero karekin enbolbitu edo hartu bezala egiten du. Ka horrek. Bai. Begira. Bai, eta nahiko gora. Nahiko gora. Zango zen espermatozoida gora. Bai, horren hasiko gara. Ibarena alako modukoa, eta Aitorrena gora. Bai, ez dakitu hartzen zaren nik itxoin behar dut ikusteko. Bai, sinestesia, bada, existitzen da, baina norabide bakarrekoa da. Gero nik normalean marrazten ditudan esperientzia konkurrenteak ezin ditut atzera hueltan irakurri. Horregatik behar du segundo bat ikusi fijatu eta gero adierazi. Guk irudikatzeko zuk egiten duzuna da aurrena entzun, hori nolabait ere digeritu edo transkribatu marrazki batera, eta gero marrazki hori deskribatu guri. Horregatik behar duzu nolabaiteko. Bai, eta gainera gero gertatzen dena da ere, nik nire hitzekin kutsatu egiten dituztela koloreak bezala, eta jagitzen dizkiot kolore gehiago. Orden oso erne egon behar naiz, nire pentsamentutan ditudan hitzen koloreek, Xabi edo Ibanek esan dituzten horiekin, fijatzeko. Horregatik da ariketa moduko bat. Imaginatu bakarrik iruitzerekin ari garela eta gu bitartean zenbat erran ditugun. Hori da, ze karo, pentsatzen ari nintzen zuk kolore uolde badaukazula erabat. Hor ez daukazu deskonektatzerik, esaterik. Orain tarte batez, justu telebistan nagoen bitartean ez dut kolorerik ikusi nahi. Ez, baina buelta ematearen, eta hau da nik pixkat jokonekin lortu nahi dudana da, hitzekin ere margotu dezakegula. Karo, eta hori egiten duzuzuk hainbat ikuskizunetan, eta horietaz ere aritu izan gara, eta musikarekin, aipatutako hori ere antzeko zerbait egiten duzulako, eta hor ikusten ari garen mugimendu guzti hori ere zuretza da urtea, 2023 urtea, hor ez dago bokalik, hor zenbakiak daude, eta aurreko batean zenbakiekin esan zen egun bezala, letrekin bezala gertatzen zaizulako. Hori da. Eta azkenean, nik beti erraten dutena, batzutan ematen ditugu gauzak hartutzat eta ikasi genituen bezala, ez ditugu kuestionatzen, eta horrela erakutsita ere, jendeak pensatzen aldu, agian nik horrela ikusten dut, edo ez dut ez da asmoa hau ikustea, baina bai pixket norberaren buruari galderak egitea. Tarte honen bertuteetakoa horixe da, ezta? Azken finean iruditzen zaigula, hemen esaten dugu bezala, guztiok mundua berdin ikusten dugula, eta zorionez, badela jendea, desberdin ikusten duna, eta gauzak, kolore larroxa, kolore gorriz, edo kolore alai ez ikusten dituztenak. Hori da. Urteare alaxe geratuko altzaigu, ze beltzetik bestelare izan ditugu, azkenekoetan desente, eta uste dut guztiok ere merezi dugula, oraingoan kolore apur bat izateak. Bai, bentsatela badu alaitasun kutsu hori, ezta? Bai, seguru baietz. Bai, urte arroxa izango dugu. Urte bukaeran galdetuko dizut, eta orduan belztu bada, malo, orduan tratu... Jarriko dugu reklamazio baten bat hortik, pentsatuko dugun hori, baina jarriko dugu reklamazio bat. Bai. Ondo da, bira, eskertzen dizugu, Karmele. Beste behin ere, gaur larroxa zaritu garen bezala, urruna beste kolore bat, eta zedo danadalako azariko gara, eta hor ere, saiatuko gara. Sinestesia duzuenok, gero eta hobeto ulertzen ze gainera, ikusten ari naiz, gero eta gehiago zaretela. Gure inguruan behintzat... Ara, hasi dira, agertzen ez da. Hau omen da, bat aurdunan dagoenean, danak aurdun daudela iruditzen zaion bezala. Bai, hori da. Antzeko zerbait gertatzen ari zaigu, zegu guztez zuzinan bakarra, eta orain inguruan, nik ere ezagutzen dut alakoa duen bat, eta aurrekoan irratian ere bakita holaxe aritu zirela, eta begira, horrega deskubritu zen alakoak badirela, eta horretarako balio badu, bestela galduta edo bere burua bakarrik ikusten duen bati, lehen asatakoek esan duten bezala, oasia, babeslekua emateko balio badu, ongi etorri izan dadila. Eskerrik asko, Karmele Gómez. Zuri, kartagatik.
Eta zuek berriz badakizue, gaurkoak egin duela, denbora, Karmelek bestera batera ikusten duen denbora hori ere guri bukatu zaigulako, baina bihar itzuliko gara, ordura arte txintxebili, izan.